Eskobieko hiri museoa tren geltoki zaharrean kokatua dago. Bere elementurik bereizgarriena ez dago eraikinaren barruan, kanpoan baizik. Fatxadan ordulari zahar handi bat dago, 5:17 markatzen duena. 1973ko lurrikarak behin betiko geldiarazi zituen ordu berean. Gaur egun hiriaren oroigarri bat da, baina batez ere lurrikarari eskainitako museo bat. Bideograbazio eta argazkien bidez, lurrikarak ekarritako gertakari ikaragarriak kontatzen dituen erakusketa hunkigarria da. Funtsezkoa da Skopjen egun dramatiko hartan gertatutakoa eta hurrengo egunetan hiriko biztanlek bizitakoa ezagutzeko. Era berean, lurrikararen ondorengo berraikuntza prozesuan, Kenzo Tangeren planaren baitan eraikitako edifizioen argazkiak biltzen dituen bilduma txiki bat dago. Era berean, bada beste areto bat, nun modu nahiko askean, erakusten diren jantzi tradizionalak, garai sozialistako eguneroko objektuak, armak eta intxinako eraikinen maketak. Lurrikarari eskainitako espazioaz gain, museoko erakusketak bilduma ederra dauko. Pieza arkeologikoak, historikoak eta etnologikoak. Azken 8 milurtetako jarduera kulturalaren lekuko direnak. Museoan, kriston aurreko 6.100 urteko inguruko aztarna prehistorikoak ikus daitezke. Museoak, gainera, Mazedoniako Adan eskultura neolitikoa gordetzen dira. Baita, Eskupi hiri erromatarren aurkitutako hainbat eskultura eta Venus Pudika ere. Hiljadu riječi oko mene plove i ko me ne zna, ime mi zove i svi su lijepi ko na badnje večer, a vani ljeto odavno teče. Samo me tvoj dodirne glas, ponovo lažem sebe, vjerujem u nas. Budi mi dobar, idi dok mi se srce stidi, dosta sam ljubila, gubila, sebe ubila. Da si med, ja bih tebe stavila na ranu dok sunce topi. Daj meni jutra sretnu zvonu. Da si lijek, ja bih ruke podigla do neba, ali ti si samo grijeh, a to nije ono što mi treba. A to nije ono što mi treba. Hiljadu lica oko mene ljudi, svako mi nešto čarobno nudi. Ne čujem se kroz maglu gledam, noć ima moć, ali ja se ne dam. Možda bih s tobom pobjegla ja, da ne znam šta je tuga, bol u grudima. Na svakom prstu jedan, nikome nije vrijedan, dosta sam ljubila, gubila.
svakom prstu jedan, nikome nije vrijedan. Dosta sam ljubila, gubila se